Paketegia modu, eta atxiako paketegia modu gara lotuta. Lasa egoteko bai. Eta etxearekin gotxuz galdera bat, gontzetikatu gotxu, eta nire bitartien, froga batzuk eta Asko gutxi gutxi eta motxa. Posten bat edo... Nola? Sei galdera? Bai, eta dira gutxukera bera pixka gogoratzeko... Goatzeko, nahi goatzen, Momentu bat. Zarra nahi ja. Horrengo korrikan nahi duena da pixka bat, Euskaldunak ez direnak edo erakartzea, ba... Ja. Horren, zuk euskara ikasi zenuneko... Bai, joder, espaldien, kontu batzuk, Ni beti izan dut Euskaldun berri zarra nahi zela ni. Hori egon gara komentatzen ez zen. Gauza bat, ez dakit gureko zuzun, lehenengoko galdera da noiz erabaki zen duen ikastie, bai. Eta hain dugune da batzukin erderaz hasi. Nik ez, erderaz tuintzen, nik. Bai. Bueno, derki. Zerbestak ere azti asko orkestu edo... Txaudo, bain? Bostak eta hogei... Oi. Ez niks. 10 minutu, gara ez daiken dala. Bai? Bueno, horren konta eguzu noiz hasi zinen euskara ikasten. Camus, Kierkegaard, Sartre irentzi egiten genituen garaian, orduan irakurri ahal izan genuen zer eta existentzialismoa euskeraz. Eta modernagorik ez zegoen orduan, ez? Orduan halako gizon modernoak ze egin zezakeen euskaltzaindia batean. Txillardegik gerraondoko egoeran egin beharra zegoen gauza guztien intuizio importanteenak izan ditu. Kultura modernoa landu egin behar genuela, euskerak baserritik atera eta kalera etorri eta landu egin behar zuela, novela berria behar zela, existentzialismoa eta estrukturalismoa batez ere, berari zor dizkigula. Europako haize berri eta freskoa euskal literaturara ekarri zuena. Jose Azurmendik oso ondo definitu zuen, Txillardegi izan zen bide urratzailea edo bide irekitzailea. Nazioa zer den, arazo guzti hauek teorizatu dituena, eta baita ere gero praktikara eramateko, euskara batuaren kasuan esate baterako, lan handia egin duena, bultzada handia eman duena. Erbestera joan zenean, Frantzian, Belgikan lortu zuena, ikusiaz garai hartan euskaltzaindiak ez ziola berak nahi zuen bezala erantzuten, garai hartako idazleak bildu eta 74an Baionan akordio batzuk lortu zituzten, batez ere ortografiari buruzkoak, horiek euskaltzaindira bidali. Ondela urte batzuk hasi nintzen etaren dokumentuak irakurtzen, historikoki. Horra aurkitu nuen, bane ustez Txillardegik idatzitako txosten bat hizkuntzari buruz, 70 gutxitan, eta
oso iruditu zitzaidan, oso argila harritu nindun, zein argila zen garai hartan, ez? Txillardegi aparteko gizona egiten duena gure historian da ekintzailea eta teorikoa biak batera izan dela. Astronomiaz interesatzen zen, zientzia berriaz interesatzen zen, filosofia, antropologia, literatura berriak, guretzat zentralak diren arazoei begira, zer da hizkuntza eta pentsamenduaren arteko lotura, eta aldi berean, ez zen Euskal Herrira mugatzen, baizik ikuspegi unibertsalistarekin jokatzen zuen, zer da gizakia, zer da bizitzaren eta heriotzaren zentzua. Hala ere, nik neuk luzarora Txillardegiren inportantzia intelektual bezala nabarmenduko nuke. Txillardegiren eragin intelektuala izaten ari da, eta segurazko izango da, gerora ere importante dena. Hasteko zorionak. Mila esker. Euskara Batuaren langileari emandako saria. Ni Mitxelena gabe orain auskalo zer izan nintzen. Bilasante, belaunaldi oso bat, lanaz. Bai. Neurri batean hemen zure merezimentuagatik zaude jakina, baina baita ere belaunaldi oso bat ordezkatzen duzu. Noski. Nik hortzea Txillardegi zeatuko nuke momentu honetan. Jendiak uste duen baino lan gehiago egin zuela. Baionako Biltzarreko edo intzuten zeran gero jakinen publikatu zen edo eskema ura gabe eta horren atzian zegoen indarra gabe Mitxelena etzan zartuko Euskara Batuaren kontuan. Eta horren arima izan zen Txillardegi. Txillardegi hasieratik izan zuen batasunaren eta horretan egin zuen lan primerako idazlea zen. Egun hauetan aritu naiz untaz eta hartaz irakurtzen eta garai hartan, klaro. Garai hartan, hortaz beharko luke izan duena, baina aitortza handiago oraindik. Nik uste baietz. Politika aldian eta hor zehatu dute, baina euskalgintzari eta Euskara Batuari eman ziona ez dut uste behar adina rekonozitu zaionik. Esaten dizut, Txillardegiek ez zuen montatu Silvan zegoenean zera hori. Bai. Bueno, horren konta iguzu noiz hasi zinen Euskara ikasten? Bueno, nik egia esan kontatu behar bali bat noiz hasi nintzen, esango nuke, gure etxean aita eta ama euskalduna zirala, baina ez dutela etxean egiten. Ni familia giro hartan eta giro hartan Donostian, etzan ondo ikusi. Orduan nik amari entzuten nion euskara, euskara hitz egiten esnezalea etortzen zanean. Orduan entzuten, egunero entzuten nik euskara etxean hitz egiten eza.
Eta gero, lehenengo horitzapenak izango nukenik euskara kontuan izan direla, Oñatin, Sanjurjoren golpea gertatu zenean, izan zen, bildurri izugarria izan zen, noski Euskal Herrian bai. Eta orduan, gurasoak, aitak, bialdu gintuen, enparantzatarren etxera beraz Oñatira. Umeak bakizu beti izaten dute, edo izaten degula gaitasun handia hizkuntzetako, eta orduan nik horretik Oñatik euskara niretzako baina ez zait arrotza izan. Naiz eta behar jakin ez, baina nik entzuna dut hori, ezta? Gerra hasi zen, gurasoak etzian abertzalea gainea, orduan erabaki zen euskaraz arrastu egez, eta kitxo, ezta? 57an, beraz nik 17 urte nituenean, egon nintzen gaixorik, harrapatun pulmonia bat, eta orduan egon nintzen konbalezentziaz nahiko denbora luzea. Eta orduan ja, nik ordurako baneukan kezka euskara ikasteko, eta orduan litografiako blog bat hartu, eta nire amarekin egin nuen gramatika txiki bat, ezta? Nik galdetzen amari. Nola esaten da, eta nire batzen naiz, paradigma, batzen naiz, ni naiz, zuzera, bera da, gugera, zuek zeate, eta berak dira, hori da nire amak esan zen. Eta ja, 58an, beraz 18 urte nituenean, ja, hasiera nintzen ja seriotan euskaraz ikasten, batez ere Aranaren gramatikarekin, Arana izeneko gramatika egin, orduan hori izan zeo makarra, frankismoan ginen, ez zegoen ezer. Eta orduan horrekin, eta Lope Mendizabalen hiztegi batekin, osaba baten bide lortua, hasi nintzen euskaraz ikasten beraz 18 urtekin. Hasi nintzen egunero ikasten, ezta? Eta gero, 50ean harrapatu ninduten eta eraman ninduten gartzelara. Eta orduan ni egon nintzen gartzelan, beraz martutenen, orduan estrainatu berria zen gartzela hori. Eta erori nintzen euskaldun jende askokin, ezta? Eta orduan hori izan zen niretzako lehenengo esperientzia, ezta? Eta orduan goazen naiz, han praktikatzeko nolabait, goazen naiz bazeola mutrikuar bat, txisteak kontatzen zitugu, ni zertxorea, gutxiora, bakarrik, karo. Baina orduan izan zen nire lehenengo froga nolabitzateko, izan zen martutenen, beraz, presoan nengoenean, eta ja hortik ateratzean, ja erabakiron hau, ja seriotan hartu behar da, joan nintzen Bilbora ikastea, ingenieria ikastea, eta orduan gabean, 12etatik 3 arte, hau egia da, gabeko 12etan hartu, eta 3 arte egunero euskaraz ikasten nuen. Gara hartan ez zen noain bezala, ez zion aekarik, eta ez zion klaseik, ez zion liburuik, ez zion ezer, eta hortaz beste problema bat nik euskara Bilbon ikasi nuen. Gero esetorri, errestasun handiak izan dituk, eta errestasun batez, ez da? Eta gainera nik, nire aitaren mehatxuan eukan gainean, aitak esan zian, aurten ez baiz ingeniero eskolan sartzen, bigarren ingresoa faltatzitean, ingeniero industrialan ari ni, ez ba dek aprobetzaten, orduan bilatuko dio beste soluzio bat iretzako, eta hasiko izlanien dakit, baneukan hor dago gainea, eta kondizio izan Bilbon eta gabez hola ikasi nunik euskara, ez etorri esan ez nesk zaila da, zaila. Zer piraman zintuen olako lango horretara? Bueno, ni pentsatu nuen, euskalduna izanik eta euskaraz jakitea hori zala guztiz zentzugabekeri bat, eta ni beti nabaitzen nuen utxune hori nire buruan, gaina nik izan, gurasoak bakite, eta gero etortzen ziranean, antiguatik antigutarra naiz, eta antiguatik atea, bai Igildo herri aldera, bai Aiete aldea, bai Igar aldea, eozin lekuta jondanak euskalduna ziren, hortaz hemen. Eta bueno, nire inguruan bertan bai, nire lehenguzu batzuk euskalduna ziren, eta en fin, nik uste baina, segati naiz nire hemen arroz neure herrian, ezta? Orduan kontzientzia hori azkartuz joan zen, eta horrela, zan igan, euskaraz ikasteko zantzagun erabaki sendoa, ezta?
Goratzen duzuelako zerbait bitxikeriaren bat edo geratu zitezunik gara? Bitxikerien bat, nik ez da baina behar bada kontatuko nukeenik igaran nahi zuzen ere, behaz antigua onduan, joan ginen joaten ginen askotan biziketan, eta egia esan joan ginen sagarra lapurtzea, hori da egia, sagarra lapurtzea. Eta orduan ikusi gintuen baserritarrak, eta etorri zan, guatzen egiz, zutan, guzti zasarre, eta hasi zigun kristoen prediko botatzen euskeraz, eta orduan, nire egon nafartar bat egin, zumbilakoakin, baina, gara hartan etzako nafartarrak baitzien euskaldunak ere, eta orduan, zumbilako horrek, baretu zuen euskera hitzein zion daula, eta baserritar hor, euskera zekien nafartar batek salbatu zuen egoera, nola baita esateko. Pixka bat gaur egunean etorrita edo, ikas prozesua ondo baino beto. Zer nola erabiltzen duzu gaur egun euskera? Norekin, zenbat, zure bizitza guztiz euskalduna da, bizimodua? Bai, gure etxean, beti danik, esan nahi gure etxean emaztea eta biok eta gure lau seme alabak, gure etxean, bai, etzeon besteik, guk euskaraz egiten genuen. Belgikan egin ginen egoatzen naiz, gure seme alabak bazekiten euskaraz eta frantsesez, ez da? Iparraldea etorri ginen Belgikatik, egoatzen naiz, gure seme alabak asko zobeto moldatzen zian frantsesez, espainolez baino. Nire etxean, nireetakoan nintzen, eta nik batzen etako batzuk nire etxean ontzien, refusiatuak eta paperak prestatu ditartean, laguntzeko eta hola, eta danak ez ziren euskaldunak, hori egia da, ezta. Baina holako kasuak induta edo zenbatakoakin frantsesez hitzein behar eta hola, baina bestela nire lagunak betidanik nik euskaldunak izan ditut, ezta. Beraz, nik euskeraz hitzein dut beti, ez nola itzateko, ezta. Ez bada lanarengatik, lanian ez, lanian frantsesez egin bat, agir espainolez, klaro. Txaldeon. Martinek osondo esan du, zoritxarrez hemen unibertsitate honetan, eta ontsa esan dut gauza bera telebistan ere, gauza simbolikoa bakarrik egiten ditugula, sentidu honetan, alegia hemen ez dugu ez ahalmenik, ez indarrik, eta ez digurik ere, ikasteko, eta ez dugu ezer, monik. Eta hortaz gure ekintza guztiak gero simbolikoa dira. Eta tesien presentazioa ere bide beretik doa, alegia hemen egiten dugu alako aurkezpen bat, baina aurkezpen egiazkoa ez da hemen egiten baizik eta beste unibertsitate batean. Arrituko nido zeate, baina tesi honen zuzendaria izan da katalan bat, Joan Mascaro. Joan Mascaro honek baditu alere puntu batzuk olako tesi bat zuzentzeko, alde batetik berak egin du bere tesia Kataluniako azentuaz, beraz badirudi Mascaro eta biok gerra pixka bat alako homologoak bezala, ez da berak egin du katalanera eta nik euskararena. Bestetik ere, bera MIT, beraz Bostonen, Chomsky eta batez ere Halleren ikaslea izan da, eta 2 urtetan behin joaten da, pixka bat gauzak zertan dauden segitzea eta bar. Orduan, jendeak behar esan dut, nola izan diteke, bi totxo hauek idaztea azentuari buruz, euskaraz ez baitago azentuik. Esango dizuet, japonesez ere ez zeola azentuik. Japonesez ez dago azentuik. Eta bai, azentuari buruz, japonesez hain zuzen ere sekulako lanak egin dira. Eta zuek konsolatzeko esango dizuet, japonesez alde batetik ez dago azentuik, eta bestetik 30 dialekto dituztela. 30 dialekto. Beraz, badakizute zera Bonapartek esaten duela 25 direla. Beraz, oraindik ere txanda pasa ematen digute, japonesak ez dute azentuik, eta gainera 30 dialekto dituzte. Eta gu berriz, ez dugu azentuik, 25 bakarrik, beraz. 25. Ni unibertsitatean hasi nintzen lanian iparraldean nengoen, ez da? Orduan Bordalen hon nintzen, ez da? Eta Bordalenik, guatzen naiz, banaukanik asignatura bat, Aritxelaren bidez lortu nuen gaina. Mitxelena Aritxelaren bidez lortu nuen, eta orduanik asignatura hura, Lange Literatur Bask, zuen izena asignaturarek, eta nikan Bordalen ja klaseak euskaraz ematen ditun, Bordalen. Duztun, zen nahi duztu Donostia eta Bilbon, fonologia eta hola beti euskaraz ematen nuenik. Eta gero sartu nintzanean, 82an, esan ezagun UPV ofizialean, nik euskaraz eman ditut normalean, iaia beti, ez da. Eta hain zuzen ere, Euskal Fonologia liburua, egia esan, Mitxelenaren refrito bada funtsian, ez da, baina euskaraz bintzat, ez da. Eta orduan, bai, horregatik inun euskaraz, bai, klaseak euskaraz ematen ditulako, ez da. Zerate zabaldu ezkizu zuri euskara jakiteak, baldin eta zabaldu bai ezkizu?
Bueno, ez dakit, ze ate zabaldu, ateak itxi ere, bai, bai, ez dakit, hola, extremista fama eta... Don José Luis Álvarez Chillardegui, háganos por favor un breve resumen de lo que está siendo este curso de la Universidad Vasca de Verano. Nire ustez hor, gauza bata, ni egiten izena eta beste gauza bata, besteak ere egiten nahi diena. Ni aurtengo udarako unibertsitate honetan ari naiz azaltzen euskal azentua, nolabait esateko nire tesiaren ideia batzuk ematen ari naiz. Beraz, esango nuke, nolabait ere halako sarrera bat egiten nahi naizena, nire lanari buruz. Eta gero horrez gainari naiz ere parte hartzen dialektologia lanetan ibili dian hoiekin ari naiz ere parte hartzen klaseetan. Hain zuzen ere oantxe izan dugu saio bat Ultzamako euskerari buruz, bihar Ultzamara joango geralako. Beraz, bi alderditan ari naiz lanean Udarako Unibertsitatean, alde batetik euskal azentuaz eta bestetik euskal dialektologiari buruz. Dentro de unos minutos presenta usted su tesis doctoral. ¿Cuál es el título? Y háganos también un breve resumen de esa tesis. Bueno, hor gauza bat esan behar da. Alde batetik hemen presentazia dala gauza simboliko bat. Guk hemen zoritxarrez UEUn ez dugu bat ere ahalmenik edo indarrik ez titulu bat emateko eta ez tesi bat onartzeko ere. Baina iruditzen zaigu printzipioz ere, iruditzen zait oso importantia dela tesiak euskeraz presentatzia. Zoritxarrez nire tesia Barcelonan presentatuko dut, otaz Barcelonan ezin nuen euskeraz eman, orduan euskeraz datorren hilean egingoetan presentazioan erderaz egin gut. Baina liburua euskeraz agertuko da, eta hortaz iruditzen zait euskeraz agertuko da neskero nolabait ere legezkoa dela Euskal Unibertsitatean presentatzea. Eta lehen esan dutan bezala, nire gaia euskal azentuaz da. Nik horregatik jarri dut euskal azentuaz, eta ez euskal azentua. Alegia, euskal azentuari buruz mintzatuko naiz, baina ez dut uste inundik ere gai hori bukatua egongo danik. Baina esan dezagun nolabait ere bidea urratzeko edo bideak iriketzeko edo problema planteatzeko bintzat balioko dula, bintzat nire asmo hori da. Eta hori lortzen badin bade, nire ustez aski izango da. Egingo dituzu deklarazioak gaur horretan. Deklarazio bat, azokan aurrian euskeraz, eta gero esan dit, haizu, errepikatuko zenuke gauza bera ETB birentzako, ez nik euskaz bakarrik. Hemengo organizazioetan, hemengo prensan da, nik euskaz bakarrik egiteet. Ez oso respetagarria zure zera. Lehenengo gauza espero degula dana euskera hutsez izatea, eta hau ez da esagerazio bat. Kontutan hartu behar da, baditugula iparraldean 3 kate frantsesez eta hemen hegoaldean 2 kate espainolez. Beraz, nik uste dut, eta ez nik bakarrik, beste batzuk ere gauza bera esan dute, uste dut euskera hutsez izan behar dula kate honek. Eta bigarren gauza esango nuke, oain hasi direla esaten, kate honek izan behar duela espainolez eta frantsesez dauden kateak baino hobia, nire ustez hori provokazio bata, nire ustez ez dezute etxi behar eta ondo egiten baduzute noski hobe, baina egiten baduzute gauza on bat besterik gabe eta besteen mailakoa, nire ustez ongi izango da. Chillardegui, ¿por qué de este curso sobre la gramática vasca? Bueno, oain dela aste batzuk etorri zitzaidan Eugenio. Chillardegui, nola ikusten dizu gaurko ekitaldi hau? Lehenengo gauza ikastolaren alde gaude erabat. Eta ez da gaurko kontua aspaldianik, beraz, festa hau guztiz onartzen dugu sentidu horretan. Baina iruditzen zaigu nahiko tristia dela oainik ere, nola ibili behar diru ateratzeko euskal ikastola bultzatzeko. Iruditzen zaigu hemen benetan hau herriak egin behar duda gabe, baina baita ere goiko instituzioak ere baita iruditzen zaigu azkira gaurko zifrak ikustea kontuatzeko gauza oso gaizki dagoela oainik eta hori lotxagarria dela iruditzen zait. Eta penagarria da sentidu horretan. Eskerrik asko. Nire liburu bat agertu da bain Donostiako Santa Clarari buruz. Isolatua dago inguruan. Eta orduan nik eginetan erreportaia bakarra, izan zen Elisabete Garmendiarekin, baina euskeraz, erderazko ez dut egin. Konpromisoari ez dio sekula beldurrik izan. Horrelako gauza asko izan dut. Konta ezinala artikulu idatzi ditu eta 29 liburu behintzat baditu argitaratuta. Nobelak, saiakerak, gramatika eta historiako lanak, hauetako bat, Santa Clara bat. Eta azken galdera da. Etorkizuna, nolako etorkizuna ikusten diozu euskarari? Lehen baino hobea, ni bakit momentu honetan gauzak eta nolako erasoan gauden izugarria da. Eran egu martxilo, eran eguz atzo, ez da?
Martxelo eta horiek deklaratzen Madrilen eta euskararen egunean Madrilen deklaratzen hori da simboliko, oso egokia da, ez da. Semiologia hutsa da hor, ez da, garbi dago, ez da. Euskararen egunean Madrilen egurra ematen, ez da. Gauza horiek, duda gabe, eraso betian gauden ezketola, eta Nafarroan daune goera, eta iparraten zezonik ez, eta gauza ez daude inundik ere garbi, ez da, oindik ere. Baina, hala ere, ni ustez, badago bain, esango nukenik, masa kritiko batez ere gazten artean, eta hori da, nire ustez, esperantza izateko motiboik honien, ez da. Libururen bat irakurri dut, Letoriaren egunkari ezkutua. Eta hori zuko irakurri zinuen. Eta zer dutu, Erra, polite. Vale. Eta behin baino bai zauten irakurtzeko. Zertako da? Abai, eta zeri buruzko dokumentala. Txillardegiri buruz. Abai. Desenfokatuta nago, bueno. Oso ohikoa izaten da nigan, lasai, orduan desenfokatu bat. Ba, hoxe, euskararentzat eta euskalgintzantzat giltzarri izan zen pertsona bat. Oiola motxian esateko, bere ekarpena euskararen normalizazioan eta euskara politikoki ardazte hortan gakoa izan zala. Gaur egun euskerak bizidun egoerantzat. Txillardegi existentzialismoaren maitale guzti edakiten bezala, Leturiaren egunkari ezkutua idatzi zuen oso liburu pioneroa izan zena, ez? Eta instituto garaian derrigortzen zaituzten liburuetatik salbatzen den liburu horietako bat, esan behar da, nire ustez. Oroz gain esango nuke, Txillardeginik ezagutu nuen, eta ezagutu nuen urte askotan, azkeneko urteetan, eta bazan persona bat, ja adinean aurrera zijoanean ere, oso adi zegoena, euskalgintzan zer egosten zen, zer egiten zen, gazteek zer idazten zuten, eta ni harritu ninduen, inpaktatuta geratu nintzen, ikusi nuelarik, ze jakinduria handia zeukan, ez bakarrik bere garaiko historikoa, deneko ezagutu dezakuna, baizik eta gaur egun egiten zen. Zerbait bazeukan irakurrita? Bazeukan irakurrita eta notatxo bat ere utzi izan zidan inoiz edo behin, bai, Euskaldunen egunkariaren redakzioan, eskuz idatzitako izkributxo bat utzi zidan bere liburu batekin batera dedikatuta. Ez da dora, segula aztuko. Gure gazte denboran euskara etzan erabiltzen batez ere gazteen artean, batere, eta Donostian ere euskara entzuteko behar zan joan beti gauza egoera diglosiko zan erabat, esan nahi joan behar zan parte zarreko taberna ontara edo hartara eta horietan euskara zitute, baina guztiz hizkuntza guztiz baztertua zion, Momentu honetan ez da hori gertatzen, momentu honetan ezin da esan hondik ere gauzak zabautu denik, baina nik usteet momentu honetan benetan esan daiteke sustraitu dela euskaren erabilpena, jende gero eta gehiago euskalduna da, ikastolen eta euskal telebistaren eta barren eragina hor dago, eta gauzak askozu eta daude sentidu hortan. Eta alde hortatik esperantzagarria badala, hortatik pentsatzea gauzak jakopuduta daudela hori dez, hain zuzen ere biharko nire hitzaldian biharritzen behar gauza hobetaz, galdetu ziatenen, berroi urte pasadia eta bain zer, bai eta ez, esan nukenik. Bai, dudai gabe, gauza batzutan aurrera egin dugu, dudai gabe, batez ere korpusaren bailan, baina estatusaren bailan, eta batez ere esan dezagun instituzio ofizial eta politikoen aldetik poto, baino nabarmena dago, ez da hori nik uste eta azkeneko kontseiloak, Xabier Mendiguren bereziartuk eta Iñaki Lasak lehen gunean indako deklarazioak ez da baterako, ez da. Garbi dago, ez da, hori izan da benetako manifesto bat egin dute, esan ez nolako auleziak eta nolako utxune ditugun, ez da? Eta pentsa, kontseilua dela, ez da ginik, lau ume purtzil guru bero, ez nire ustez kontseiluak gauza hauetan fidagarria da, ez da? Eta, esate dute, ez da nola dauen gauzak, eta gauzak ez daude, inundik ere segurtatuak. Iparraldean euskara galtzen ari da, nabarmenki. Nafarroan, aki nola dauen asuntua, ez da? Jendea bat ator, baina aparatua kontra dago, ez da? Eta basongadetan, txistuakin eta damolinakin, baina argi bili hemen ere bai, hemen ere desastre handia da gauza askotan, ez da? Orduan, zoritxarrez, erne ibili behar dugu, konfiantza pixka batekin bai, baina ez dut uste
etorkizuna bermatuta daunik inunik ere, ez da, zoritxarrez. Bueno, listo. Aurkezpena aztu zaigu, ez da? Baina ez da behar. Zer da? Ni ere bai faltatzen. Orduan orain ja, kamerari begiratu behar diozu. Bai, eta zezen behar bain? Bakarrik leloa, bota. Bai, ni ere bai. Bai, nire bai. Zuk euskaraz eragak duzulai. Nahi duzu nian? Bai, nire bai. Orain pizatxo eta alaiago? Bai, nire bai. Bai, nire bai. Bai, bali dute? Bai. Hori zen da zailina da.